Kaixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko itzaldira. Beti bezala, itzaldi hauetan gai konkretua tratatzen dugu eta gaurkoan fitxateak konprimitzen eta deskonprimitzen hau egiteko erabiltzen diren aplikazioen inguruan hitz egingo dugu, bale? Momentutxo bat, beti bezala, zalantzaren bat edo balin baukazue, komentarioan atala daukazue idazteko, izan begiratzen jango naiz eta zuen zalantzak argitzen saiatuko naiz, bale? Bestela itzaliaren amaieran berriro begiratuko dut eta zalantzak eta argitzen saiatuko naiz. Bale, zer da, bale, artxibo baten konpresioa, bale? Artxiboen konpresioa fitxategi baten tamaina txikitzen duen prozesua da, barruan da informazioa galdu gabe. Hori, baliagarritzen daiteke, biltegiratzeko lekua aurrezteko, fitxategi handiagoak, posta elektronikoz, bidaltzeko edo online partekatzeko, bale? Gaur egun artxiboen tamaina ez dain arazo handia, baina gare batean gauzak partekatzeko aukera bakarra e-maila zen. Eta e-mailak bidaltzeko tamaina konkretu bat dago. Normalean, e-mailak jasaten duten tamaina hori 10 megako izaten da, kasu batzuetan pixkat gehiago, baina normalean esan dezagun 10 mega inguran egoten dela, eta bidaltzen dugun e-mail hori ezin du tamaina hori gainditu. Beraz, bertan sartzen dugun informazioa gehienez tamaina hori zen barra duka. Informazio hori e-mailan dagoen testua, irudia eta edozer gauza dana kontuan izan da, tamaina hori ezin du gainditu. Ez bakarrik adjuntatzen den artxibo hori, baizik eta e-mail osoa, e-mailak daukan informazio oso guztia, ezin du tamaina hori gainditu, bale? Beraz, e-mail bidez informazioa edo datuak bidali behar ditugunean, kontuan izan behar dugu, bertan sartzen dugun informazioa, ezin duela hori gainditu. Beraz, artxiboen tamaina kasu horretan oso garrantzitsua da. WhatsApp bidez edo bidaltzen baldin badugu, kasu horretan WhatsAppek nolabait onartzen duen artxiboen tamaina asko handiago da eta ez dagoen besteko arazorik. Online ere partekatzen dugunean, tamaina ere garrantzitsua da, baina ez e-maila bezen beste, bale? Ze e-mailan hori 10 mega dira, baina online partekatzen dugunean, Google Drive edo horrelako Dropbox edo horrelako zerbitzuak erabiltzen dugunean, normalean, bertan nolabait gauzak guztioko gaun espazio hori, 10 mega, baina askoz gehiago da, bale? Beraz, kasu horretan ere, bertan nolabait gordetzen den informazioaren tamaina garrantzitsua da, baina ez e-mail batean daukan garrantzia bezalakoa, bale? Eta konprimitzea prozesu bat baldin bada, deskonpresioa beste prozesua da, alderantzizko prozesua, bale? Konprimitako fitxategi bat, jatorrizko tamaina lehen arazteko aukera ematen digu, bale? Kasu batzuetan, konpresioaren helburua normalean artxiboaren tamaina murriztea izaten da, bale? Baina kasu batzuetan ere, adibidez, 20 artxibo bidali behar baldin baditugu, 20 artxibo independiente dira bat bestearekiko. Baina, kasu horretan egin dezakeguna da, konprimituz lortzen duguna da, 20 artxiboiek artxibo bakar batean bihurtzea da. Bale? Artxibo bakar hori, artxibo konprimitu bat da. Eta artxibo horren barruan beste 20 artxiboiek egongo lirateke. Bale? Beraz, alde batetik artxiboen tamaina nolabait edo guzti horren tamaina hori murrizten da, informazioa galdu gabe teorikoki, bale? Eta bestaldetik, artxibo asko direnean, artxibo asko izatetik artxibo bakar batea pasatzen da, bale? Hau aipatu dizuet, zergatik konprimitzen ditugu fitxategiak? Arrazoi garrantzitsuena izaten da, artxiboak tamainaz nolabait txikitzea, bale? Gutxiago okupatzeko eta artxiboak gutxiago okupatzen duenean, artxibo horiek partekatzeko
edo gordetzeko edo zer gauzetarako, nolabait pixkat arindu egin dugu gauza, bale? Biltegiratzeko lekua aurreztea, bale? Lehen komentatu izan bezala, hori izango litzateke, konprimitzaren abantail bat, bale? Fitxategi handi asko baditugu, konprimitu egin ditzakegu, gure disko gorrean eta biltegiratze gailuan, lekua aurrezteko, bale? Kasuen arabera, konprimitzea oso aukera ona izan daiteke, bale? Baina kontuan izan behar da informazio honekin gero zer egin behar da. Konprimituta dagoen informazio hori kasu askotan ezin dugu zuzenean ireki, batez ere artxiboak oso astunak direnean, bale? Beraz, konprimitzen ditugun artxibo horiek iriki egin bali maitugu, lehenengo konprimitutako artxibo hori deskonprimitu egin behar da, bale? Bertatik atera behar dugu, artxibo konprimitu horretan dauzkagun informazio guztia edo bakarrik horren zati bat, aukeratzen dugun zati bat, bale? Baina, kasu askotan, artxibo ikusi izateko lehenengo deskonprimitu egin behar daukagu, bale? Batez ere, artxiboak oso astunak direnean, edo artxiboiek ere konprimituak direnean, zeren hemen ere nolabait konbinatu egin ditzazkegu artxiboak, bale? Artxibo konprimitu baten sartu ditzazkegu artxibo konprimituak ere. Beraz, nolabait, kasu horretan, kapak pilatzen goaz, bale? Eta, lehenengo artxibo konprimitua dugu, eta hori irikitzeko beste artxiboare deskonprimitu barra dago, bale? Piskat kasu oso beriz izango litzateke, baina hori ere egin daiteke. Bidale fitxategi handiagoak posta elektronikoz, bale? Posta elektroniko zerbitzu gehienek fitxategiaren tamainaren muga dute. Bueno, gehienek ez, danak daukate muga bat, bale? Ze azkenean, teknologiak danak limite badaukate, bale? Eta teknologien arabera, limite horiek nolabait segituan agertzen dira, eta beste kasu batzutan, agian ez gara limite horietara iristen, eta limitera ez bazera iristen, ez zera konturatzen zer gertatzen den limitera iristen dena, bale? Normalean, korreo elektronikoan limite horretara iristea oso erresa da, zer lehen komentetu izan bezala, normalean, e-mailean, 10 megako e-mailak izaten dira gehienez, bale? Eta gaur egun, argazkiak ateratzeko erabiltzen dugun kamera edo telearen arabera, berdin dio telefonokoa den edo argazki kamera bat, oso erresa da argazki bat 10 mega baino gehiago okupatzea. Beraz, argazki bakar bat bidali nahi baldin badugu, argazki hori edo tamainaz txikitu egin behar da, edo konprimitu egin behar daukagu, bale? Hala ere, hemen ere, aipatu beharra dago, gauza bat, konprimitzen dugunean, tamainaz txikitzen da, baina segun eta zer konprimitzen dugun, tamaina hori proportzionalki gehiago edo gutxigo txikitu egingo da. Bale? Artxio batek 20 mega pixatzen bali maitu, konprimituz, ezin dugu esan, artxibo honek 2 megako artxibo bat izatea nahi dut. Ez. Honek ez du horrela funtzionatzen. Bale? Beste kasu horretan, tamaina mugatu bateko artxiboak nahi baldin badugu, konprimitzeko erabiltzen diren programak, normalean aukera bat eskaintzen dute, eta da, artxibo konprimitu bat nolabait zatika egitea. Beraz, tamaina osoaren arabera, zuk ez dut nireik konprimitutako artxibo bat sortu nahi dut, baina tamaina gehienez 10 megakoa izatea nahi dut. Baina artxibo osoa 40 mega pixatzen baldin baitu, gutxienez, segurasko, 3 artxibo beharko ditut, bale? 10 megakoak bakoitzak, bale? Beraz, berregoi horiek, 30 megara pasatzen dira konprimituta, eta 30 mega horiek nolabait banatu dira 10 megako 3 artxibo ezberdinetan, bale? Ezberdinetan, baina nolabait 3 horiek artxibo bat berdinaren parte dira, bale? Hori ere egin daiteke. Eta gaur egun agian kasu hori ez da inbeste erabiltzen, baina garai batean email bidez
gauzak bidaltzen zirenean eta bakarrik aukera hori zegonean, ba, horrela egin bartzen, bale? Artxiboak zatikatu egiten ziren, artxibo konprimitu bat nolabait sortzen zen, baina artxibo hori nolabait zati ezberdinetan banatzen zen eta email bakoitzean zati bat bidaltzen zen nolabait artxibo osoa bidali arte. Vale? Gaur egun, ba, normalean ez dugu horrelako trikimailu erabili behar, ba hori, gaur egun email bidez ez dira hainbeste gauz erabiltzen eta pisutsuak direnean beste sistema batzuk erabiltzen dira, adibidez Dropbox, Google Drive edo horrelako zerbitzuak, vale? Onlineko nolabait zerbitzuak. Orduan, baina, bueno, adibidez, PDF artxiboa da limokagu, liburutxo bat, edo egindako memoria bat, argazki askorekin horrelako gauzak dituenean, ba, normal artxibo horrek desente pixatzen du, eta hori email bidez bidali bar baldin badugu, ba, bueno, konprimitu egin dezakegu, eta gero email bidez bidali. Hau da, lehen ere aipatzen dizuetan, ba, gaur egun email bidez bidaltzen ez dugunean, horrelako sistemak erabiltzen dira, bale? Fitxategiak online, bale? Partekatzeko sistemak, bale? Fitxategi handi bat norbaitekin partekatu nahi baldin badugu, ba, odeira igotzen dugu, bale? Konprimitu egin dezakegu eta azkarrago kargatu eta eskarratu dezan. Eta biltegatze espazioa ere aurreztu dezakegu, bale? Ba, bueno, hau ere kontuan izan behar da, ze, bueno, azkarrago motelago kargatzeak, ba, bueno, artxio bakar bat segun zenbat eta okupatzen duen, ba, kostatu egin zaio kargatzea, eta hori konprimitutan, ba, pisua txikia baldin badare, ba, gutxiago kostatuko zaio, baina kontuan izan behar dugu, artxibo asko, artxibo konprimitu baten barruan sartu ditugunean, hor barron dakaguna ikuselizateko, lehenengo ere, ba, deskonprimitu egin beharko dugula, beraz, bai, deskarga igual arinagoa izango da, baina gero kontuan izan behar daukagu, beste pauso bat ere egin behar daukagula, eta dala informazio hori konprimitutako artxibo hortatik atera beharra daukagula, bale? Atera esatetuenean, esan nahi dut, artxibo bat deskonprimitu egin behar dugula, bale? Vale, Josune, ondo dago, vale. Bueno, zalantzaren bat balin baukazue, komentatu komentarioan atalean, vale? Bueno, horrela jarraituko dut. Artxibo konprimituen munduan formatu ezberdinak daude, bale? Irudiekin gertatzen den bezala, bideoekin gertatzen den bezala, musikarekin gertatzen den bezala, bale? Digitalki existitzen diren formatu guztiekin bezala, bale? Mota asko daude. Men jartzen erakurtzak. Gaur egun, ia konpresor guztiak dira lan egiteko gai, bale? Naiz eta bakoitzak bere formatua izan, ikus dezagun zein diren nagusiak. Orduan, lehen esan dizu bezala, formatu konprimitu asko daude, bale? Ezberdinak. Eta nolabait hauekin lan egiten dituzten programak, ba, normalean hauetako programa askok danekin ez baldin bada, gehienekin lan egiteko aukera daukate, bale? Baina ez guztiekin, normalean guztiekin ez dute lan egiten. Eta kasu batzuetan bakarrik beraien formatuekin lan egiten dute edo gutxi batzuekin. Beraz, kontuz izan behar dugu, ze formatu erabiltzen dugun eta ze programa erabiltzen dugun horrelako artxiboekin lan egiteko, bale? Artxibo konprimituekin nolabait lan edo normalen erabiltzen diren formatuak 3 izaten dira, bale? .zip formatua, .rar eta .zazpi-z, okerraz banago. Kasu hontan, irudian ikusten duzuena ez da artxibo konprimitu batetako irudi bat, bale? Hau da, garai batean, ba, ordenagailotan disketeak erabiltzen ziren, bale? Eta, ba, hau zip formatua deitzen zen diskete mota bat zen, bale? Hau ez da artxibo konprimituen formatuko irudi bat, bale? Ez dator bat informazioarekin, bale? Naiz eta izena berdina izan. Zip formatua, ba, nolabait lehengo formatutakoak izango zen, bale?
Vale, informatikan zip edo zip galerarik gabeko konpresio formatua da, vale? Eta asko erabiltzen da dokumentuak, irudiak edo programak ulertzeko. Konpresio formaturik ezagunena da, librea eta doakoa baita. Bateragarria da sistema eragile eta aplikazio gehiago. Bueno, nik dakidala, zip sistema ez da librea, enpresa batek sortutakoa da eta garai batean lizentzia ordaintzeko aukera zegoen eta hor bazauden abantai eta desabantaiak, bale? Nik dakidala, hori ez da aldatu, baina bueno. Erabilienetakoa bada, ze bueno, garai baten ba hori lehenengoa izan zen nolabait edo lehenetakoa izan zen artxibo konprimituen munduan, eta erabiline izan zen gara batean. Gaur egun, zip formatua erabiltzen da, baina ezain beste. Vale? Kompresion aldetik ere, ba ez da potenteena, bizkorrena segurasko bizkorrentakoa da, baina azkenen hau dana erlazionatuta doa. Oso bizkorra baldin bada, konpresioa ez da oso ona. Konpresioa oso ona baldin bada, motelago izango da konpresioan, vale? Lan hori egiteko momentuan. Hori erlazionatuta dago. Vale? Beste formatu bat, RAR formatu izan diteke, eta kasu honetan, konpresio tasa handiago dauka, vale? Eta erredundantzia hobea duela. Vale? Azkenean, berdin dio hauetako zein formatu erabiltzen diren, bakoitzak bere konpresiorako teknikak erabiltzen ditu, eta horietako bat izaten den, errepikatzen den informazioetako zati bat, ezabatu egiten du, errepikatu egiten delako, eta modu horretan ez daukain beste informazioa gorde beharrik, vale? Eta modu horretan nolabait arintzen da artxibaren pisua. Vale? Hola oso laburtuta eta oso modu gordinean esan da, baina horrela izaten da. Vale? Kasu honetan, RAR formatu honek daukan abantaitako bat, da informazio horren erredundantzia hobea daukala. Beraz, informazio gutxiago desestatzen du, eta horrek ere abantai izan daiteke. Baina, kasu honetan ere, RAR konpresio handia dauka, vale? Zip formato baina konpresio hobea dauka, beraz, tamaina gehiago txikitzeko nolabait indarra dauka formatu honek, vale? Beraz, artxio bat zip formatuan 5 megatik 4 megara pasatzen baldin bada, esan dezakegu, RAR formatoarekin 5 megako artxibo hori, artxibo berdina, 3,5 megara pasatzen dola. Vale? Zifra hauek oso tuntunean esaten ari naiz, ez daukate inongo zentzurik, ez ditut inondik atera, ze oso erlazionatuta dago konprimitzen dugu informazioarekin, bale? Ez dago zabera argazki bat, edo beste argazki bat, edo gordetzen den musika, edo testua, edo gordetzen den informazioan arabera, nolabait murrizten den tamaina hori handiagoa izango da, edo txikiago izango da desberdintasun hori, bale? Gaur egun RAR zip baino gehiago erabiltzen dela esango nukenik. Vale? Interneten topatzen ditugun gauzak, normalean, edo kasu askotan, RAR formatoen egoten dira, batez ere, konpresioa hobea delako. Vale? Hau ez dugu aipatu, baina adibidez artxiboak konprimitzeko duen abantaila bat, esan dugu tamaina txikitza dela. Vale? Eta hau zertarako da garrantzitsua? Informazio hori bidali behar dugunean, adibidez, email bidez, vale? Baina baita ere, interneten lan egiteko, vale, edo sarean lan egiten denean, hau oso garrantzitsua da. Zergatik, zeren tamaina edo limite horiek badaude, vale? Eta zuk ezin duzu nahi dezun guzti interneten doainik gorde, vale? Adibidez, Gmaileko kontu bat daukagunean, Gmailek edo Googleek 15 giga eskaintzen dizkigu, nolabait gure informazioa bertan gordetzeko. Vale? 15 giga horiek banatu behar ditugu Googleko 3 zerbitzuen artean. Gmaila, Google Photos eta Google Drive. Vale? 3 zerbitzuaren artean gure 15 giga horiek banatzen ditugu. Guk aukeratzen dugu zeinetan gordetzen dugun informazio gehiago eta zeinetan gutxiago. Vale? Baina limite bat dauzkagu. Kasu horretan 15 giga. Webgune bat ere badaukagunean edo horrelako zeo zer, edo sarean enpresaten lan egin ditunean, espazioa ere limitatua da daukagu,
bale? Gorde dezakegun informazioare, limitatuta dago nolabait, bale? Beraz, informazioa gorde nahi dugunean, informazio hori artxibo konprimitu baten sartzea, aukera egoki bat izaten da, bale? Baina normalean, hori ni gomendatu nuke informazioa gorde nahi dugunean, baina nolabait bertan dagoen informazioari maiz kontsultatu nahi ez dugunean, bale? Ze azkenen artxibo konprimitu baten barruan baldin badago, artxibo hori lehenengo deskonprimitu beharra daukagu informazioa ikusi ahal izateko, bale? Bale, gaur egun ere ikus dezakegun beste formatu bat, zazpiz eta, izena berez zazpizip da, bale? Baina formatua, artxiboaren izena, izango zeke guk ematen dugun izena, .zazpizeta, bale? Zazpizeta galerari gabeko datuak konprimitzeko formatu bada, eta honek ere konprimitzeko oso tasa altuak ditu, bale? RAR formatua, baina pixkat hobeak esango nukenik. Horrela agertzen zaigu, bale? Zip eta RAR formatu ezagunetakoak baino handiagoak. Kasu honetan, zazpizeta kode irekiko konpresio formatu bada, da programa kode irekikoa da, bale? Eta RAR formatua baino konpresio handiagoa ere eskaintzen du. Hori lehen esan dizuet, bale? Kasu honetan, zazpizeta doakoa da eta kode librekoa, bale? Edo kode irekikoa, bale? Beraz, Linuxeko mundutik dato zen programa horiek bezalakoa, bale? Eta azkenen danak egiten duten lana nolabait berdina dela esan dezakegu, da konprimitu eta deskonprimitu, gauza da, bakoitzak egiten duen lan hori, zeinek egiten du, zeinek konprimitzen du hobeto eta zeinek okerrago, bale? Beste formatu batzukin gertatzen den moduan, artxibo hauekin lan egiteko programa bat beharra dukagu, bale? Windowsek berak, Linuxek erabiltzen duzue, macOS erabiltzen zuen, normalean gaur egun, sistema gehienek badaukate ja nolabait artxibo konpromituekin lan egiteko tresna bat. Baina lehen esan izan bezala, programa guztiek ez dute formatu guztiekin lan egiten. Adibidez, azkeneko aipatu dudana, zazpizeta, programa batzuk RAR, adibidez, WinRAR edo ez dute zazpizeta formatuarekin lan egiten. Zazpizeta formatu horrekin lan egin ebalin badugu, zazpizetaren programa erabili beharko genuke segura asko, bale? Windowsen fitxategiak konprimitu ditzakegu, bale? Fitxategi erakatzailean integratutako konpresio funtzioa erabiliz, bale? Beraz, Windowsen kasuan, karpetak eta ikusteko erabiltzen dugun programa horretan, aukeratuko genuke konprimitu nahi ditugun artxiboak, bale? Bat edo bat baino gehiago, guk aukeratzen dugu zer sartu nahi dugun artxibo horren barruan. Aukeraketa egin ondoren, eskubiko botoiarekin menu hori agertzen zaigu, irudian ikusten duzuen menua ikusiko genuke, eta bertan ikus dezakezue añadir al archivo, añadir a telegram.rar, añadir a enviar por email, añadir a telegram.rar y enviar por email, bale? Hor, nolabait aukera ezberdinak ematen dizkigu, zuzenena izan daiteke añadir a telegram.rar, bale? Bigarren aukera kasu horretan, zergatik ematen dion hori, aukeratutako artxiboa Telegram izena daukalako eta normalean aukeratzen dugun artxiboaren izena ematen dio horri. Beste izen bat nahi baldin badugu, lehenengo aukera hartu beharko genuke, añadir al artxibo edo lehen aipatu den aukera eta artxiboa sortuta gero artxiboaren izena aldatu. Hori ere, egin daiteke. Ordenagailuan daukagun beste edozein artxibo edo karpetarekin egiten dugun moduan. Bale? Izen badaukate, baina edozein momentutan izen hori aldatu genezakegu. Bale? Lehen aipatu dizuan aukera ikusi nahi baldin badugu, tamaina konkretu baten artxibo konprimitu lortzea nahi baldin badugu, kasu horretan lehenengo aukera egin beharko nuke, bale? Añadir al artxibo eta horrekin nolabait aukera guztiak eskaintzen dizkigu, bale? Izenak aldatu, formatua aldatu, hauetako kasuetan ere, erabiltzen dugun programaren arabera, kasu batzutan formatu ezberretan gordetza eskaintzen dugu. Eta hor aukeratu genuke, RAR, zip, zazpizeta, doze formatutan gordena dugun. Kasu honetan zuzenean ikusten eman zuia, .rar jartzen diau da, RAR formatuan konprimituko luke.
Vale? Beste formatu batean nahi baldin badugu, lehenengo aukerat hartuko nuke, añadir el archivo, eta bertan guk nahi dugun formatuan edo berak programa horrek eskaintzen dugun aukera bat hartuko genuke. Vale? Nola deskonprimitzen da? Bueno, konprimitutako artxiboa aukeratuko genuke, kasu honetan WinRAR programa erabiltzen da hemen ikusten duzuen bezala, vale? Abrir con WinRAR, extraer ficheros, extraer aquí, extraer en guía, tal. Vale? Kasu honetan WinRAR programa erabiltzen da konprimitu eta deskonprimitzeko, ez da Windowseko programa berdina, eta kasu honetan zer egin behar dugu? Bueno, konprimitutako artxibo aukeratu eta eskubiko botoiarekin menu hau agertzen da. Eta hemen ere, aukeraren arabera, extraer ficheros aukera ematen bali dugu, guk aukeratuko dugu, zein karpetatan gorde nahi dugun, vale? Eta artxibo hortatik nolabait ateratzen duen informazio hori non utzi nahi dugun, ze karpetatan, vale? Bestela, extraeraki zuzenean artxibo hori dagoen toki berdien utziko luke informazioa, extraeren guia tal, sortuko luke karpeta bat izen horrekin eta karpeta horren barruan gordeko luke bertatik atera duen informazio guztia, vale? Baina azkenean, bueno, ez dauka misterio handirik. Artxibo konprimitu horren barruan dagoen informazio guztia, artxibo bat edo bat baino gehiago edo karpetak edo hor barruan dagoen guzti hori non utzi nahi dugun. Vale? Bakarrik horren zati bat atera nahi balin badugu, lehenengo aukera hartuko genuke, abrir con WinRAR, hau da, konprimitu eta deskonprimitzeko programarekin irekiko genuke, eta bertan barruan dagoen informazioa erakutsiko liguke, eta hor aukeratuko genuke nolabait atera nahi dugun zati konkretu hori. Eta ondoren, extraer eman, vale? Beraz, normalean dana aterako dugu, bakarri zati bat lortu nahi baldin badugu, lehenengo aukera da hartuko nuke, vale? Abrir con WinRAR kasu honetan. Irudi hortan agertzen den arabera. Bueno, kasu lehen aipatu dena da, ordenagailuan egiteko. Telefonoetan ere hau egin daiteke? Bai, telefonoetan gaur egun ere, bueno, espazia kasu askotan oso gauza delikatua da, ze, bueno, normalean, gordetzeko daukagun memoria ez du ematen bidaltzen diguten informazio guztiarentzat, vale? Beraz, bueno, informazio ere konprimitu daiteke, baina hori kontuan izan konprimitu horien barruan dagoen informazio ikusi nahi baldin badugu, segurasko artxiboa lehenengo deskonprimitu egin barra daukagu eta deskonprimitzeko ere bertan horren barruan dagoen informazioa gordetzeko tokia izan behar dugu. Deskonprimitzeko tokia ez baldin badago, ezin du artxibo hori deskonprimitu, vale? Vale, Androiden barruan, bueno, Googleen Files aukera daukagu, beste aukera batzuk ere egongo dira, vale? Baina azkenan helburua berdina da. Aplikazio irekitzen dugu, aplikazio horren bitartez konprimitu nahi ditugun fitxategiak eta karpetak hautatzen ditugu, eta ondoren, kasu honetan 3 puntuak sakatu eta konprimitzeko aukera eman. Horrekin, artxiboa sortuko du, vale? Bai ordenagailuan eta bai telefonoan, erabiltzen dugun makinaren arabera, pizkorrago edo motelago ingo du, eta konprimitu behar duen informazioen arabera ere, bai, mega asko baldin badira, edo giga asko baldin badira, mega gutxizkin konparatu ezkero, hori, segun eta zenbat den informazio hori, lehenago edo motelago egitea lortuko du makinak, bale? Deskonprimitzeko, gauza bera, bale? Deskonprimitzeko aplikazioa irekitzen, bueno, konprimitzeko erabiltzen dugun aplikazio berdina normalean, bale? Horrek ere balio digu. Kasu hortan, artxibo konprimitu aukeratzen dugu, eta menuan nolabait aukerei ematen diogu, vale? Eta aukeren artean, extract edo extraer, edo segun hizkuntzatan daukezuen, vale? Extraer edo extraer. Eta ordenagailuan aipatu daun gauza berdina, vale? Nun gorde nahi dugun, edo ze karpetaten gorde nahi dugun adierazten diogu, eta aukera sakatu, vale? Ez dauka beste misteriorik. Kasu honetan iruden ikusten zuen, dagoela extract eta compress. Compress da komprimir, vale? Nolabait paketea sortzeko, eta extract da pakete hortatik informazioa ateratzeko, vale? Bueno, labur bilduz, artxiboen kompresion tresna erabilgarria da, vale? Eta biltegiratze espazioa horrezten laguntzen digu,
Vale? Osea, azkenean artxibo sorta bat hartzen dugu, dana horiek pakete batean sartzen dugu, pakete hori izango litzateke artxibo konprimitua, eta modu horretan, informazio guztirik gordetzeko, espazio gutxiago behar dugu, vale? Fitxategi handiagoak, posta elektronikoak bidaltzeko edo online partekatzeko aukera ematen digu, eta, ia konpresio bat izango dugu gailu guztia, vale? Bai ordenagailu edo bai telefonoetan gaur egun, badaukagu bat, eta ez badaukagu oso erretxea da, hauetako bat lortzea, vale? Doainik dira kasu askotan, edo doako bertsuak beti dauzkagu, vale? Bai telefonoan eta bai ordenagailuan, horiek instalatu eta horiekin nahiko izaten da erabilpen normal bat egiteko, vale? Eta, mundu honetan asko sartzen bali mazate, kontuan izan barra daukagu, aukeren artean, nolabait aukera opciones avanzadas agertzen horietakoetan, vale? Hor guk adierazten diogu zein formatutan gorde nahi dugun, vale? Eta kasu batzutan formatoren arabera, aukera ezberdinak ematen dizkigu konpresioaren nolabait kalitate horretan, vale? Konpresio handiago edo txikiago izateko, nahiz eta formatu konkretu bat izan, vale? Kontzeptu orokorrak ulertzea da kasu honetan helburua, vale? Zer dan artxibo konprimitu bat, nola konprimitu, nola deskonprimitu eta nola erabili, vale? Mila esker gaurkoan gurekin hemen egotatik, ez dakit zalantzarik badokazuten, ez dut zalantzarik ikusten, gaurko zorduan hemen utziko dugu, badekizue astero hitzaldi berri bat daukazuela, urrengo astean hitzaldi berri bat izango duzue, vale? Urrengo asteko hitzaldia PDF-ko artxiboak nolabait kudeatzeko horren inguruan izango da, vale? Beraz, mila esker gaurkoan hemen gurekin egotatik eta urrengora arte. Agur!